dantzari nahi duguna dantzatzea da. Askotan ez dugu lortzen. Psikologo bat edukiko bagenu, askotan gure frustrazio horiek eramaten erresago izango ditzakela. Jon Agirretxe naiz, euskal dantzaria. Gaur egun Konpainia Nazionaleko dantzari bakarlaria naiz. Yo soy Cristina Casa, soy madrileña y ahora mismo soy bailarina principal de la compañía. Talento asko dago eta denak kanpo atatzen gara. Nik uste dut hemen Euskadin konpainia handi bat izan genezakela. Orduan, uste dut pixkat saiatu behar gehala hori bultzatzen. Ni Aitor Arretako naiz, renterikoa, eta English National Balleteko lead principala naiz, orain. Alejandro Polo naiz, trintxerpekoa naiz, eta Madrilera joan nintzen 16 urterekin. Madrilen konservatorio profesionala egin nun, eta bukatzerakoan Txekiara joan nintzen, eta Txekiatik Kroaziara joan nintzen, eta pasadako urtean Kroazian egon naiz. Txekian klasikoagoa zen, eta Kroazian Rijekan garaikidea da.